Donostiako Gros auzoan ekin dio hauteskunde kanpainari Eusko Alderdi Jeltzaleak. Inigo Urkullu lehendakarigaiak esan du bidegurutze batean dagoela Euskadi, etorkizuna jokoan dagoela eta EAJak erantzukizunak hartuko dituela. Telebistako Euskadi pregunta saiotik nator. Orain, Eusko Alderdi Jeltzalea PNV responde saioa hastera doa. Urkulluk esan du 175 konpromiso eta 610 ekimen daudela jeltzaleen egitarauan Euskadi berri bat eraikitzeko. 3 nazio erronka aipatu ditu, krisia gainditzea, bakea eta elkarbizitza irabaztea eta Euskadi Europan nazioa izan dadila. Euskadi aurrera, hau da gure konpromisoa, denon artean lortuko duguna, elkarrekin eta elkarlanean, etorkizuna geurea da, programa bete egingo dugu, hitza ematen dugu. Lehendakarigai jeltzaleak esan du datozen 30 urteak jokoan daudela hauteskunde hauetan. Alderdi Sozialistak Gasteizen eskatu ditu lehen botoak. Patxi López lehendakaritzarako hautagaia bere alderdiko beste 2 zerrendaburuekin agertu da txalo artean. Guk gure bidea leloarekin. Izan ezazue konfiantza. Irabaztera ateratzen gara eta irabazi egingo dugu. Patxi Lópezek legealdi berrirako politika aurrerakoiak iragarri ditu. Ongizate estatua bermatuko duela eta inor ez duela bide bazterrean utziko agindu du. Gehiago gara berdintasunaren alde gaudenok eta horregatik irabaziko dugu. Guk ez dugu inor bide bazterrean utzi. Ahots gabekoen ahotsa izan gara. Guztiei laguntza eman diegu euren ideologia begiratu gabe. Lanpostu gabe, dagoen edonor gurea da. Alderdi Popularrak Bilbon egin du hauteskunde kanpainako lehenengo ekitaldia kanpaina berari hasiera eman diona. Popularren leloa hause, zugabe haiek irabazten dute, orain inoiz baino gehiago. Antonio Basagoitik esan du bere biziko inportantzia dutela hauteskundeok jokoan dagoelako independentzia eskatzen duten alderdiek irabaztea, ala konstituzioa, estatutua eta autogobernua defendatzen dituen Alderdi Popularra bezalako alderdiari botoa ematea. Porque en estas elecciones hay 2 papeletas. Basagoitik esan du hauteskunde hauek irailaren 11an hasi zirela Artur Mas independentziaren aldeko aldarrikapena egin zuen unean, harrez gero Inigo Urkulluk bide berdina jorratu duela gaineratu du. Gasteizen abiatu du kanpaina EH Bilduk beste politika bat egiteko konpromisoa hartuz. Politika gileak gara, bai, politika egiten eta egingo dugu, bai, baina beste modu batera. Poltsikoak berotu gabe, ahulenari babestuz eta murrizketak azpiegitura erraldoietan soilik eginez. Murrizketak egin behar dira privilegioetan. Araban, fracking eta garoñari ez esan die Belen Arrondo zerrendaburuak. Araba justuago eta solidariago bat nahi dugula. Herri berri bat, estatu libre bat Europan defendatzera datoz. Murrizketen aurrean eusteko horixe izan da Ezker Batuak hauteskunde kanpainaren hasieran zabalduna izan duen mezua Bilboko gobernu zibilaren aurrean. PSE, PNV eta PP bozkatzea, bankuei eta merkatuei bozkatzea da. Gure duguna Ezker Batuari botua emanez, demokrazia herrira bueltatzea eta gizartearen eskuetan ustea. UPyDek Gasteizen ekin dio hauteskunde kanpainari Somos Libres lelopean. Alternatiba gea, abertzaletasunari alternatiba gea. Eta abertzaleak ez direla esaten duten, baina gero abertzaleak izango balira bezala jokatzen dutenei alternatiba ere gu gea.